Dantzari taldeak elkartzea eta sortzea topagune bat edo, eta aurkezte ahal izateko beraien lana eta beraien artean hitz egin ahal izateko, eta jendea ikustea dantza era hurbilago batean. Jendea pentsatzen du dantza oso gauza urruna dela, ez bada klasikoak, klaro. Eta urruna dela edo antzerkiareto ikusi behar den gauza bat, eta jendea edo nagiagatik edo beldurra apur bategatik ez da hurbiltzen. Orduan, hemen gauza da ailegatzea kalera eta ikustea zure hiria, zure paseatzen ari zaren bitartean, zelan dantza posiblea da, hurbil dela eta erakargarria, ezta? Gu hasi ginen Abando Ibarra zelako hiriaren zonalde berriena, ezta? Proba bat, baina konturatu gara oso leku ona. Jendea paseatzen ari da, jende asko dago beti. Badaukazu hiriaren eragina, badaude itsasontziak pasatzen direna, estropada batzutan edo ez dakiz zer, eta jendea, kotxeak baina ez dago hainbeste zarata. Eta orduan, oso jendea paseatzen ari da, baina hori hiri baten ez dakit eragozpenik gabe edo horrelako zehozer. Orduan, iruditu zaigu orain arte oso ondo funtzionatzen dela eta oso erosoa dela mundu guztiarentzat. Beti saiatzen gara denetarik apur bat eta leku desberdinetatik jendea ekartzen, ezta? Baina aurten, atzerritarretik bakarrik ekartzen ditugu mexikar batzuk. Eta beste, oso lan polita, enazten dute apur bat hip-hop, antzerki kutsu bat ere badaukate, eta oso interesgarria. Gainera, egia zen, hegoaldeko jendea badauka beste egiteko era. Orduan, interesgarria da, apurtzen duelako besteak egiten dutenekin. Eta, Euskal Herritik badaude jauru beltzak, aurten prestatu dutela edo sartu direla ere hip-hopen munduan, eta perkusion bateria batekin, eta iruditu zaigu oso interesgarria zela, orain arte ez dira egon hemen, eta interesgarria zela, eta linea horretan ere ikusi dugu Iruñan Teen Rockers ere egiten zutela hip-hop, baina guztiz desberdina eta egun batean izango ditugu batzuk eta bestean larun batean Teen Rockers. Eta gero, kontemporaneo edo dantza linea horretan oso zabala, etortzen dira batez be, estatuko taldeak, Provisional Danza, Madriletik, edo derruzez Zaragozatik. Beti saiatzen gara publikoarekin beste aukera bat sartzeko, ez bakarrik ikusten edo ikusle moduan hurbiltzea, baizik eta beste pausu bat gehiago emotea. Eta aurten izango dute Teen Rockerseko taldeak egingo du tailer bat, hip-hopeko tailer bat, eta nahi izango duen guztiarentzat zabalik dago. Guk beti aurkezten dugu bideoak beste jaialdietan edo gurean, edo norbaitek nahi badu aurkeztu bere bideoa, beti izan behar da bideodantza. Eta guk topagunean hori beti jartzen dugu bideodantzan edo egiten diren beste jaialdietan grabatutako gauzak. Jaialdia era batean zabaltzen da apur bat gehiago, hemen zuzenean ikusten duguna, baina apur bat gehiago. Udara matzagu denbora luze
mosten, osea, diru kopurua gero eta txikiago, baina ez da aurtengo gauza bat. Aurten agian oraindik zailago. Horregatik, bueno, beti gelditzen zaizu, aukera bakarra da besteekin elkartzea. Gu gaude sare baten barrua Ciudad Esperanzan esaten dena. Egiten dugu sare bat eta horrekin, bueno, azken finean bizirik jarraitu alizateko edo elkartzen zara beste jendearekin, zu bezalako gauzak egiten dituen jendearekin, edo, bueno, akabo. Badaukagu globo bat, pusika bat, handi bat, erraldoia jendea jarraitzen duela. Zuk ikusten duzu gauza bat, sartzen zara talde horretan eta ikusten duzu talde hori mugitzen dela eta zu bazoaz talderekin ikusteko, arratzalde honetan zer emango digute ikusteko, ezta? Eta, bueno, nik esango nuke, orain arte arrakastutsua izan dela.